Tolosaldera aurten etorriko dira 19 harrera familitara eta beste 12 aterpetxera. Orduan 12 horiek aterpetxera etorri ahal izateko finantziaketa behar dugu eta finantziaketa hori lortu ahal izateko aiga ekintza desberdinak antolatzen. Besteak beste, asteburu hontan elkartasun merkatua iriki dugu, gaur arratsaldetik igande eguerdi arte irikita egongo dana. Goizeko 10:00-tatik ordu batetara, 5:00-tatik 8:00-tara. Eta euroz euro, ber zerbait gutxienez haur baten finantziaketa lortzeko barne helburua jarri dugu eta betetzen dugun. Badauzka pixka denetatik erropa berriak, bigarren eskuko erropak, boltsoak, pañueloak, jostailuak, etxerako tresnak edalontziak, zapatak, jostailuak, denetatik pixkat. Prezioak oso baxuak dira, 50 zentimotik aurreako prezioak dira, eta asko, gehiena balio duna 8 euroko prezioa dauka, orduan. Nik uste denon eskuragarri dauden prezioak diala, eta etorri eta liburutxo bat, edo pañuelo bat, edo boltxo bat, edo detaileak hartu ditzazketela, eta hori guretzako asko dela. Oso gutxi falta zaigu, ekainako 25 etorriko dira aurrak, eta hori azkeneko momentuko prestaketan egia. Etxea antolatzen, etxeako, Tolosako udalak utziko digu berriro etxea, eta etxea goiti bera berriro antolatu, gauza batzuk margotu behar ditugu iaztikan pendiente gelditu zianak, eta hori, falta zaigun janaria lortu, mantak maindirea garbitu, erropa garbitu, eta etxea aurrak etorri ahal izateko, ahalik eta erosoen jartzen.